Arratsalde on guztioi eta ongi etorri Lauaxeta sarien banaketa ekitaldi honetara. Agintari, gonbidatu, epaimahaikide, parte hartzaile, guztioi eskerrik asko benetan egun berezi hau gurekin partekatzearren eta zelan ez, aurtengo sarituei zorionak benetan merezitako saria jasoko duzuelako. Estepan Urkiaga Lauaxeta Bizkaiko eta Euskal Herriko kulturaren erreferente nagusietako bat izan zen eta oraindik ere izaten jarraitzen du. Horregatik, aurten ere poeta handia omenduz, poesia sariak, ikus-entzunezko sariak eta ohorezko saria banatuko ditugu. Euskal sorkuntzaren festa izango da gaurko ekitaldia eta musikak tarte berezia izango du. Horregatik ekitaldia ondo hasteko musika emankizun bat izango dugu Onintze García eta Jokin Lakaieren eskutik. Bigarren kafea kantua eskainiko digute, kantu ederra da benetan, beraz gozatu. Arratsalde on danoi. Arratsalde on. Entzuten da? Bai? Kantu bat besterik ez da, egun ilun bat alaitzeko. Urrats bat hondar gainean, inoiz atzera ez itzultzeko. Eztia ezpain ertzetan den bezala, horrela laztandu nahi zintuzket zu. Zu zara behar dudan guztia, zu zara erortzean eusten nauen haria. Inoiz itzali ezin daitekeen argia. Zu zara. Kantu bat besterik ez da, tristurak barrez lehertzeko. Izar bat zegoz garbian, gau isiletan aurkitzeko. Eztia ezpain ertzetan den bezala, horrela laztandu nahi zintuzket zu. Zu zara behar dudan guztia, zu zara behar dudan guztia, inoiz itzali ezin daitekeen argia. Zu zara behar dudan guztia, zu zara behar dudan guztia, zu zara. Eskerrik asko benetan. Lauaxeta sarien 21. edizioa da honakoa eta epaimahaiak berak esana da urtez urte erabaki hartzea geroz eta zailagoa izaten dela, aukerak anitzak eta aberatsak direlako. Argi dago beraz euskal kultura bizi-bizi dagoela, ere euskal kultura aldundiaren zutabetako bat. Horregatik segidan Euskara Kultura eta Kirol Saileko diputatuak hartuko du hitza, Leixuri Arrizabalaga, zurea da berba. Eskerrik asko Amaia, ahaldun nagusia eta herri erakunde ezberdinetako ordezkariak, lagunak, gonbidatuak, ondo etorriak guztiak Lauaxeta sari ekitaldi honetara. Esteban Urkiaga Basaras Lauaxetari gorazarre egiteko alkartu gara. Bere omenez, euskal kulturaren alde lan egiten dabenak saritzeko. Lauaxetak gure literaturaren eta kulturaren eragile handietako bat izateaz ganera, Bizkaiko eta Euskal Herri osoko identitatearen jagole eta egileen artean be leku nabarmena dauka. Horregatik, Bizkaiko Foru Aldunditik hainbat ekimen jarri doguz martxan bere jaiotzaren 120. urteurrena dan honetan, haren ondarea goraipatzeko eta belaunaldi barriengana parejetako. Memoria historikoa eta euskal kultura uztartzen dauzan erreferente honen bitartez gure sustraiak zeintzuk diran gogoratu gura dugu. Eta hori kontutan hartuta etorkizuneko bidea marraztu. Gure arbasoei zor deutzagu, baina baita ondorengoei be. Memoria bako herria, etorkizunik bako herria dalako. Horregatik, gure zeregina da egindakoa gogoratu, zabaldu eta balioan jartea. Ekimen honek guztiek helburu bera daukie. Belaunaldi barriei begira gure hizkuntzaren eta kulturaren etorkizuna ziurtatzea. Eta gaur hemen batzen garen lez, euskeraz eta euskal kulturaren alde lan egiten daben guztiei aitortza egitea. Ez da bape erraza izaten urtero sari bakoitzaren irabazle bana aukeratzea, Amaiak ondo esan dau. Hautagaiak geroz eta askotakoak eta lanak geroz eta hobeagoak direlako, zorionez. Hori bera da gure literaturaren eta ikus-entzunezkoen osasunaren erakusgarri. Durangoko azokan urtero ikusi ahal izaten dugunez, euskal sorkuntza sasoi berezian dago, inoz baino indartsuago. Euskerak sortzaileentzat aukera paregabekoa eskaintzen dau, bereizten gaituen ezaugarria eta gure nortasunaren oinarri sendoa da. Gero eta bide gehiago zabaldu dira euskeraren bidez sortzeko, genero, euskarri eta formatu desbardinetan, eta zabalkunde honek publiko barrietara iristea ahalbidetuten dau. Era berean, harrotasunez esan leikegu gure hizkuntza eta kultura gero eta estimatuagoak dirala gaur mugetatik haratago be. Zenbat eta gehiago zabaldu, orduan eta sendoago bihurtzen da gure euskera. Halan da ze, zabaltzen jarraitu daigun, gure egunerokotasunean, aisialdian, etxean edo beharrean, guztiok gara euskeraren aurrerabidearen eragile. Aldundi honetatik, Bizkaian Bagara proiektuaren bitartez eta Taupa Euskaltzaleen mugimenduagaz alkarlanean, gure herritarren aktibazioa eta parte hartzea bultzatzen jarraituko dugu. Amaitzeko, jagon daigun maite duguna, hartu daigun Lauaxetaren lekukoa eta egin daigun euskera eguneroko aukera eta bide. Eskerrik asko zuen ekarpenengatik eta euskerarekiko eta gure kulturarekiko erakutsitako konpromisoagatik hemen aurrean zagozen saridun guztiak. Eskerrik asko bihotzez eta gozatu daigun danok ekitaldi hau. Eskerrik asko Leixuri. Aurtengo nobedade nagusia da sarituen izenak aldez aurretik ezagutu ditugula, sorpresatik haratago gaurko egun berezia beraiekin batera ospatzeko eta batez ere euskal kulturari egin dioten ekarpena eskertzeko. Eta bai poesia sariak banatzen hasiko gara. Dakizuen moduan bi kategoria daude, 35 urte eta ez da entzuten, ez da? Esaten nuen bezala poesia sariak ematen hasiko gara eta bi kategoria daude, bata 35 urtetik berakoei zuzendua eta bestea 35 urtetik gorakoei zuzendua. Eta gazteenen kategorian epaimahaiak aho batez erabaki du nor den irabazlea. Ane Labaka Maioz Hezur Berria poema bildumagaitik. Bertsolaritzan ibilbide luzea du Anek, baina bere lehen poema liburua da hau, amatasuna du ardatz, eta berak esana da ama izatean bizitako zurrunbiloari hitzak jarri nahi izan dizkiola. Saria eman aurretik aurkezpen bideo bat ikusiko dugu. Esaten da jaio berriek ogi bat ekartzen dutela besapean, Aneren kasuan liburua eta saria, zorionak Ane eta zurea da hitza. Bizefalia. Ez naiz gai bi zati eginda bizitzeko, elkarren aurkako bi indarri emana. Ez dakit pasioa erdi bi egiten, deitu sakrifizioa, deitu arreta, intentsitatea, bulkada, entusiasmoa, dedikazioa. Zerbaiti eustea, beste zerbaiti erortzen uztea da nahitaez. Beti daukat zerbait traban. Arratsalde on, erditze oste bete-betean idatzi nuen Hezur Berriak liburua, eta garai hartan sentitzen nuen ezinari buruz mintzo da irakurri berri dizuedan poema. Ez da erraza izan, eta haurra koskortzen ari den arren batzuetan ez da, oraindik ere ez da erresa izaten ari, amatasuna eta sorkuntza uztartzea. Bi biei eskaintzea bizitza eta aldi berean bi biak egitea bizigarri. Badira urte batzuk sormenari emana bizitzeko hautua egin nuela, baina egiari zor askotan pentsatzen nuen noizbait guraso izatea erabakiz gero, sorkuntza utzi eta beste lanen bat bilatu beharko nuela. Lan normal bat, lan bat, badakizue. Zorionez, ez dut hala egin, hala ez egitea erabaki dut. Eta ezin konta ahala egoskorkeria dago hautu berretsi honen atzean. Luze hitz egin daiteke ama izateak berarekin dakarren prekarizazioaz. Hor daude ikerketak, hor daude datuak. Gero eta gehiago hitz egiten da sorkuntzan ari garenon lokatzaz eta miseriez ere. Duela gutxi, oso gutxi egin da Lanarteak antolatutako euskal artisten bigarren mintegia, eta beste behin ere agerian gelditu da euskal kulturgileon egoera prekarioa. Pozik jaso dut Lauaxeta saria, oso pozik. Ilusio ikaragarria egin zidan deitu zidatenean. Telefonoz bestalde hizketan ari zitzaidanari, lerro arteetan entzuten nion merezi izan zuela egindako esfortzuak, egindako sakrifizioak. Izan zuela zentzua denborak atzamarren artetik ihes egiten zidan garaian, egunari ez zeuzkan orduak lapurtu eta poesia idaztera esertzeak. Halabeharrez baina, aldarri batekin itxiko dut gaurko nire tartea, eta fokupe hau baliatu nahi dut dagokionari zuzentzeko eta argi eskatzeko sortzaileok noizean behingo sari, jauregi, alfonbra gorri eta bekez harago euskarazko kulturaren aldeko politikak behar ditugula. Irlanda ari zaigu jada eredu ematen eta posible da, ez da borondate kontua baino. Eskerrik asko. Zorionak, Ane, eta goazen orain 35 urtetik gorakoen poesia sariarekin. Oraingoan ere epaimahaiak aho batez erabaki du saria Elena Sánchez Fuertesi ematea epilogorik gabe poema bildumagaitik. Desesperantzatik eta desenkantutik sortutako bilduma da honakoa, baina itxaropen mezua ere zabaltzen du. Ikus dezagun bideoa. Arratsalde on guztioi. Audre Lorde poeta afroamerikarrak bere La hermana la extranjera saiakeran isiltasunaren tiraniaz hitz egiten du. Nire isiltasunak ez nau babestu, zure isiltasunak ez zaitu babestuko dio berak. Beltza, emakumea, lesbiana, aktibismo politikoa bihurtu zuen bere borroka pertsonala eta hitzaren bitartez saiatu zen kontra egiten zion garaiko gizartea aldatzen. Hitza eta poesia izan ziren haren arma. Esteban Urkiaga Lauaxetak espetxean idatzi zituen bere azken poemak Gasteizko Santa Isabel hilerriko hormaren aurrean faxistek fusilatu aurretik. Eta Mohamed El-Kur poeta palestinarrak duela asko Rifka bere poema liburuan hauxe idatzi zuen. Erditzeak heriotza baino gehiago du irauten. Palestinan heriotza bat batekoa da, berehalakoa, etengabekoa, arnasaldi artean da gertatzen. Eta amaitzen du poema. Poesia artean jaio nintzen 50. urteurrenean, ospitaleko gela kanpoko askapen kantek esan zioten amari bultza egiteko. Nik ez dakit poesiak mundua hobetzen lagundu dezakeen. Ez dakit poesiarekin ezer alda daitekeen ere, baina batzuetan poeten ahotsak altxatzen dira munduko zarata eta burrunbaren gainean eta ahots hauek beharrezkoak dira, beharrezkoak. Horregatik eskerrik asko Bizkaiko Foru Aldundiari sari honengatik, eskerrik asko epaimahaiari, baina batez ere eskerrik asko mundu honetan ondino poesian eta hitzaren poterean sinesten duzuen guztioi. Mila esker. Zorionak, Elena, eta ikus-entzunezkoen sariarekin goaz orain. Lehenago esan dut epaimahaiari geroz eta gehiago kostatzen zaiola erabakia hartzea, hautagaien maila geroz eta altuagoa delako eta horren adibide aurtengo ikus-entzunezkoen Lauaxeta saria. Epaimahaiak ebatzi du ex aequo ematea eta hortaz bi irabazle ditugu aurten. Lehenengo sariarekin hasiko gara, 2025eko Lauaxeta ikus-entzunezkoen saria Inge Mendioroz Ibañezentzat izango da. Lourdes Iriondo ez gera alferrik pasako film dokumentalagatik. Abeslaria baino askoz gehiago izan zen Lourdes Iriondo eta bere memoria berreskuratu nahi izan du dokumental intimo eta aldarrikatzaile honekin. Hementxe bideoa. Nabil eta nabilelako nago hain neke, ikusirikan denok hain urrun, gauzak hain ilun, begiak hain lauso, eskuak hain hutsik. Nabil eta nabilelako nago hain ziki. Bueno, hemen ikus-entzunezkoari zuzendari ematen zaio, baina bueno, gu elkarrekin egin dugu lan hau eta orduan elkarrekin hartuko dugu saria. Bai. Arratsalde on eta eskerrik asko denoi etortzeagatik, eskerrik asko Bizkaiko Foru Aldundiari sari hau emateagatik eta zorionak gainerako saridunei. Gure dokumentala lan kolektiboa da, kontakizunean eta baita sormen lanean ere. Horregatik, eskerrak eman nahi dizkiegu bide honetan lagundu gaituzten guztiei. Bereziki, Iriondo familiari, parte hartu duten elkarrizketatuei eta baita dokumentalean parte hartu duten teknikari eta sortzaileei ere. Bereziki, Elena Odriozola, Eider Eibar eta Iskander Samarginaga, bai, eta Maite Arroita Jauregiri, Mursegori, Ritxi Lizartzari, eta hiru emazte kantari gogoan gaualdian parte hartzen duten lagunei ere. Eta nik Ingeri eman nahi dizkiot eskerrak bidaia honetan lagun egiteko eskatu zidalako. Zoragarria izan da eta izaten ari da. Hezur haragizko Lourdes Iriondo erakutsi nahi izan dugu. Ilea moztu eta gorriz margotu zuena. Zahartu eta zimurrak izan zituena, gauzak argi zituen emakume nekaezina, artista polifazetikoa, burugorra. Euskal kulturan zegoen putzu ilun eta sakonetik ateratzeko eta biziberritzeko bizitza osoan lanean aritu zena. Lan ikusgarri zein dizdira gutxiagoko lanetan. Garrantzitsuena ez da abeslaria izatea edo gauza sonatuak egitea, ahal den guztia benetan egitea baizik. Horiek bere hitzak eta hori bere filosofia. Euskeraren eta gure kulturaren transmisioa gauzarik garrantzitsuena zela ikusirik, haurrei zuzendu zitzaien. Beste esku batzuek jasoko dute gure lana, ez gera alferrik pasako. Abestu zuen eta guk hala egin nahi izan dugu. Bera eta bere garaiko emakumeak ekarri eta merezi duten tokia eman. Estitxu, Maite Idirin eta Patxika Erramuzpe. Baita Maite Barnetxe ere, gizartean guztiok hitza eta lekua dugula erakusteagatik. Iparraldea eta hegoaldea bi erritmo diferentetan, baina egiteko helburu bera, euskal kultura mantentzea eta haren transmisioa ahalbidetzea. Etenik gerta ez zedin, katerik ez puskatzeko. Elkarri loturik dauden begiek tinko eusten diote bata besteari, eta guk ere begi berria gehitu nahi izan diogu kateari. Emazteen malurra aipatzen zuen Maite Idirinek emakumeon lana ikusezina izatera kondenatu duelako. Horregatik memoria jasotzea beharrezkoa da, nondik gatozen jakiteko, baina baita zer izan nahi dugun aukeratu ahal izateko ere. Argi daukagu, katearen parte gara, guk ere eusten diogu. Eta ez da etenik izango, izan zirelako, garelako eta izango direlako. Eskerrik asko. Zorionak bioi eta argi dago sare handia dagoela euskal sorkuntzaren atzean. Orain sail honetako bigarren saridunarekin goaz eta esan behar dugu bigarrenez jasoko duela sari hau. 2025eko ikus-entzunezko Lauaxeta saria Oier Plaza Gartziarentzat Popel film dokumentalagatik. Dokumental hunkigarria ez ezik harrigarria ere bada honakoa. Bigarren Mundu Gerran erbesteratu zituzten bi errepublikanoren inguruko ikerketa da abiapuntua, baina ikerketa horrek Pragako krematorio baten gertatutako istorio sinistezin bat azaleratzen du. Ikus dezagun bideoa. Olerkiak sortu zuen lurra, lurrak sortu zuen ura, urak sortu zuen zura, zurak sortu zuen hostoa. Arratsalde on denoi. Eskerrik asko benetan sarizegaitik, niretzat ohore bat da Esteban Urkiaga Lauaxetan izena daroan sari hau jasotie. Eskerrik asko be bai, Popel dokumentala osatzen dugun lantaldien izenien, zeuek ondo aipatu duzuen moduen, sarize zuzendarizek hartzen dugu, baina lantalde handi bat hau dokumental baten atzien, eta normalien nobera baino onagoak diren pertsonak aukeratzen dozuz inguruen, orduen, eurek, zer esanik ez, paper handiz eduki dabe, ez? Eta horregaitxik, Eider, Anot, Aitor, Garazi, Irati, Odei, Maria, Lander, Ager, Iban, Dani, eta beste izen asko aipatu ahalko nek ez, Pariseraino junda, Txekiar Republikaraino junda, dokumental honen atzien dauzen pertsona garrantzitsuek, ez? Ez dut ahaztu gure bez nire familize, beti nire ondoan egon dana, eskerrik asko Maria, Eskerrik asko Eider, benetan zuek barik ezin izango gendune hau dana egin. Eta zorizonak be bai, ganerako saritu guztizeri, zorizonak benetan. Sari hau eskaini gureko neke, euskal gerrigaz lotuniko euskal deportazioan inguruen lanien dabizen pertsona jakin batzuri, konkretuki Unai Egia, Anton Gandarias eta Etxaun Galparsoro. Oinarte ez ezagunek izen diren biktima askori duintasune bueltetako ekinen dabizelako. Unai eta Anton barik adibidez, geuk ezin izango gendun dokumental hau egin, eurek azkenien tope bezan, Angel Lekuona eta beste errepublikano batzun arrautzak Pragan, eta euren lana barik, ezin izango gendun dokumentala egin, ez. Amaitzeko, eta igual hau da nire hitzaldi zen zatirik luziena, egunotan buruen bueltaka dekoten gauza baten ganien, berba egin gureko neke, aprobetxatuz ganera Bizkaiko hainbat ordezkari dauzela hemen. Popel dokumentala Gernikako bombardaketiegaz hasten da, gertakari historiko moduen. Guretzat garrantzitsua esan dokumentala historikoki kokatzie eta Gernikak aukera hori emoten euskun, nazioarteko sinbolo bat, askotan gu pentsetan dugune baino ezagunagoa atzerri zen, eta euskaldunontzat zer esanik ez, leku bereziz ez da. Honegaz lotute beti kontatzen dut anekdota bat, nik 15 urtegaz Estatu Batuetara, ikasturte bat egiten joateko aukeri eukin nagan, eta nik pentsan neban raskazielosak ikusiko nebazala, eta granja baten akabuen neban, Minnesotan, herri galdu baten, eta ni hango baserritarrakaz batera joaten nintzen institutora. Eta gure literaturako irakasliek, pelikula klasikoak ipintzen bazen, da pelikula klasiko haretako baten, Franco eta Gernika aipatzen ziren, eta nik beti esaten naben Basque Countrykoa nintzela, berak ez nuan jakin gernikarra nintzenik, eta pelikulia akabe zanien Gernikeko argazki batzuk erakutsi zen, eta galdetu zuten niri ia Gernika ezagutzen baneban. Berak harritzute, nik claro esan notzon, desde luego ezagutzen dudala, gernikarra naz, eta beran harridurarako, sorpresa bat izen zan. Nik, uste dut momentu haretatik aurrera ulertu nebala gernikarra izetie zer dan, Gerniken simbologize zein dan, eta askotan gernikarrok anekdota asko konteu aldoguz atzerrira bidaiatzen dugunien konturatzen garenien Gernika ze importantia esan, ez? Hau dana kontetan nabil, ze azken aldizen bisitari asko ikusten dugu Gerniken, batzuk beste baino ezagun hauek, eta bisitari horren artien nahiko modu anonimoan pasetan diren eskolatako ikasliek dauz. Nik astero astero ikusten dodaz, Gernika zentroan bizi naz, eta konturatzen zara ikasle talde horren 90% frantsesak edo alemaniarrak dizela, ez? Eta oso ikasle talde gitxi ikusten duzu zela, bertotik etorrinekoak, ez? Tamalez nekez ikusten dire. Pentsetan lot, Gerniken inguruen, administrazio erakunde ezberdinetatik, egiten dan lanketan ez gauzela Gernikek suposatzen daben, simbologizen edo esangurien mailan. Esteban Urkiaga Lauaxeta atzerriko kazetari batzuri Gernike erakusten ebilela atxilotu eben, berak bazekizen ze garrantzitsu esan Gernika erakustie, eta danok dakigun moduen hortik hile pare batera fusilatu ben. Faxismoan ideak gero eta indartsu hau dabizen garai honetan, Gernika eta bere simbologize helduleku garrantzitsuek dire herri moduen nondik gatozen ikesi eta norantz joan gure dugun erabakitzeko. Eskerrik asko. Zorionak, Oier, eta aurrera egingo dugu Ohorezko Lauaxeta sariarekin goaz orain, eta honekin lotuta dago hurrengo musika emanaldia. Onintza Gartzia eta Jokin Lakaie berriro izango ditugu gurekin, baina oraingoan bi talentu gazteren konpainian. Izaro Pagaldai eta Eider Aburto, zeineak Bizkaiarrok kampuseko ikasleak izan ziren bere lehen edizioan, eta Onintze izan zen euren irakasleetariko bat. Lauaxeta ikastolan batu ziren eta Lauaxetaren omenezko sarietan euren talentuaz gozatzeko aukera izango dugu. Aurrera eta txalo bero bat eurentzat. Bizkaia maite, atzo goizean ikusi zintudan, soineko zuriz jantzia, buruan orlegi bihotzean zua. Nere gogoaren ertzatik pasatzen, zure usain gozoa lana, amodioa itsasoa, nere baitan sartzen. Atzo goizean entzun nuen zure berbaren oihartzuna, zure kantaren pereka, bihotzean kilika, eta oihartzunaren handitasunean murgilduz joan nintzen, jauzika hegaka. Arratsean, arbasoen baratzaren ondoan, bertsotan eta dantzan, lotu ziren alai piper eta gatza. Sabel emankor, Bizkaia maite, atzo goizean ikusi zintudan, soineko zuriz jantzia, buruan orlegi bihotzean sua. Lerkari, penatuaren gozo eta mina, amodio eta kanta, zure berbaleun, zure gatzaren bizia, zure burdinaren goria dira gaur, niretzat aterbe. Bizkaia maite, atzo goizean ikusi zintudan, soineko zuriz jantzia, buruan orlegi bihotzean sua. Dira sendo eder. Eskerrik asko, ederra emankizuna eta ederra abestia, eta dagoeneko jakingo duzue Bizkaia maite kantua saritu nahi dugula aurten. Kantu bat baino askoz gehiago Bizkaiko ereserki bihurtu da, izan ere gure lurraldearen edertasuna eta gure nortasuna goraipatzen ditu, eta berdin du zenbat aldiz entzuten dugun aldiro aldiro hunkitu egiten garelako. 1977an sortu zuten kantu hau Benito Lertxundik eta Jose Angel Irigaraik. Benitok musika jarri zuen eta Jose Angelek letra, eta Bizkaiari eta bizkaitarroi egindako opari eder hau eskertu nahi izan dugu aurten. Saria emateko hurbildu mesedez Elisabete Etxanobe ahaldun nagusia. Esan bezala, 2025eko ohorezko Lauaxeta saria Benito Lertxundi eta Jose Angel Irigarairentzat izango da. Aurrera bideoa. Tamalez ezin izan dute hemen egon, baina hementxe dugu saria jasotzeko Olatz Zugasti, Benito Lertxundiren bizitzan ez ezik bere ibilbidean ezinbestekoa izan den pertsona. Eskerrik asko Jose Angel Irigarai eta Benito Lertxundiren izenean. Benitok kontatzen du, Irigaraik olerkia eman zionean, bera hasi zala kantua, egiteko asmotan, gitarra hartuta, re txikia jarrita eta halako sarreratxo bat eginez, hola, instintiboki edo intuitiboki, zerbait, zirriborroren bat egiten, ez? Eta, pixkanaka, pixkanaka hasi zela kantua bera esaten edo kantatzen. Eta goitik hasita beheraino jarraitu zuen, akordeak inprobisatuz, eta bat batean beheraino iritsi zen inongo geldialdirik gabe eta korapilorik gabe. Hori ez da askotan gertatzen, ez? Pentsatu zuen berriro hasiko naiz goitik, eta goitik hasita bera berriro ere, jarraian kantatu ahal izan zuen, eta gutxi gora behera, ildo berean, ez? Eta konfirmatzeko, hirugarren bat, eta horrela, pentsatu zuen, hemen kantu bat dago. Beraz, oso aixe etorri zitzaion, esan daiteke, kantua bera atera zela bere bidera, ez da? Eta garai hartan, Zuberoa eta Askatasunaren semei, diskoa prestatzen ari zala, pentsatu zuen kantu hau ere barruan sartzea. Bertan grabatu zuen, eta handik, disko guztia egina zeonean, fabrikatik bialtzen zuten muestra txiki bat, badakizue viniloak, LP handi hori, eta muestra txiki bat, egileak eta ekoizleek eta oniritzia emateko, ez? Ia dana ongi zen, Eta soinu aldetik eta bar. Eta hala kontuatu zien alde batek orratzak salto egiten zula, irristatu egiten zan eta ez zion heltzen. Eta beste tokadisko batean jarri eta berdin. Eta esan zuten, hemen akats bat dago. Beraz, fabrikara esan zuten, reklamazio hori eginez, hau ez dago ongi, orratzak salto egiten digu, eta bai, badakigu gutxi gora behera ze esaten dezuen, horren beldur ginen, izan ere, normalean, badakizue, alde batek, L P-aren alde batek, minutu jakin batzuk izaten ditula, 20 edo 22 gehienez edo holakon bat, eta alde horrek gehiegi zuen, pasa egiten zen denboraz. Orduan, soluzio bakarra zela kanta bat kentzea bertatik. Eta, bueno, Benitok esan zuen, Bizkaia maite, kanpora. Ba, zergatik? Ba, berak geroztik pentsatu izan du, ez? Hain errex ateratako, hain aise ateratako kanta batek ez zion eman balio, hola, beste kanta batzuekin hor bueltaka ibili izan danean, ez? Eta Irigarai bera ere ados zegon, bai, ongi, kanpora, kantu hau. Beraz, esan zien, fabrikakoei, Bizkaia maite kanpoan geratzen da, eta orduan, egin, eta beste muestra bat iritsi zan. Hori hala izanik jarri zuten, eta orain bai pasatzen da, ongi, ongi entzuten dira kantu guztiak, baina Bizkaia maite barrun dago. Ze gertatu da hemen? Eta orduan fabrikakoek esan zuten, bueno, bai, saiatu gera, beste teknika bat erabiliz eta ez dakit ze beste prensaje bat edo holako zerbait esan zutela, eta sartu da, beraz pasatzen da, eta bai, bai. Orduan horrelaxe argitaratu zan kantua, barkatu, diskoa argitaratu zan, eta hara non, irrati guztietan eta mundu, bueno, esan nahi dut, <laughs> Euskal Herri guztin jotzen hasi zen kantua, Bizkaia maite izan zala disko hartatik, ez? Eta Benitok esaten du, tonto aurpegia gelditu zitzaiela, ez? Danei begiratu zutela, ziotela elkarri eta. Eta handik urte batzutara, hogeita pare bat urtera edo, neroni testigu nitzela, Euskadiko Orkestrarekin hauen sinfonikoa grabatzen ari ginen. Eta hor badakizue, kontratu bat sinfonikoarekin, egun jakin batzuk, eta azkeneko egunean ginen. Zerrenda bat zegon, kantuen zerrenda bat, eta, bueno, ba, hortxen, azkeneko egunean, eta azken aurreko kantuarekin ari ginen. Eta bazegoen hor korapilo bat, asmatu ezina edo zuzendariak behin eta berriz geldiarazten zuen grabaketa, eta benga berriro, eta orkesta guztia da, benga berriz hastera zuzendaria ez zanean Benitok gelditzen zuen. Eta ez, ez hau ez dago ondo, eta hau eta beste, eta halako batean Benito urduri jartzen da, orduak aurrera, eta bazekin, orkesta bateko lanorduak eta guzti hori dana errespetatu beharra dagola, eta arratsaldeko 7:00, seguruenik musikarik estutxean sartuko zituztela instrumentuak eta alde egingo zutela. Beraz, berehala Benitok zuzendariari esan zion, utziko dugu bertan bera hau, segi hurrengo kantuarekin. Hartu Bizkaia maite. Azkeneko kantua zen, Bizkaia maite. Hartu. Ez, ez, Benito lasai, aterako da, aterako da, eta ez, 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 ez du denborik ematen. Gainean daukagu zea eta hartu Bizkaia maite, nahiago dut Bizkaia maite sartzea honako hontan. Eta hala sartu zan, Bizkaia maite, eta bestea, utzi zen hor erdizka, bukatu gabe. Orduan ikusten duzue Bizkaia maite oraingo hontan bai baloratu zuen Benitok, eta nahi zuen, zera sinfonikoa izatea, ez? Kantu honek, eta, hoxe, Bizkaia maitek zailtasun guztien gainetik badirudi bizitza propioa duela, eta horixe, beti bihotzean sua, eta hortxe airoz ateratzen dela, lirain sendo eder. Eskerrik asko, Irigarai eta Benito Lertxundiren partetik, aldun nagusia, eta Lauaxeta sarietako, guztiei. Beraz, zorionak saridun guztiei, saritu guztiei. Eskerrik asko Latz, eta segidan Elixabete Etxanobe Bizkaiko Aldun Nagusiaren berbak entzungo ditugu. Aurrera. Foru diputatua, gainontzeko foru diputatuok, batzar nagusietako ordezkariok, alkateok, lagunok, agur berezi bat egin nahi dotzet baita beste urte batzutan Lauaxeta saria jaso daben eta hemen gure arten daguzan Iratxe Fresneda, Igone Etxebarria Labairutik, Libe Goitia eta Janot Mintegiakoi be baita. Eta nola ez, zorionak lehenik eta behin bihotzez saritu danoi. Ane Labaka Maiosi, Hezur Berriak poema lan ederragatik, Elena Sánchez Fuertesi, epilogorik gabe poema bildumagatik, ikusentzunezkoetan Inge Mendiorozi, Lourdes Iriondo, Ez gara alferrik pasako lanagatik eta Oier Plazari Popel Errautsak lanagatik. Eta aurtengo Lauaxeta Ohorezko saria Jose Angel Irigarai eta Benito Lertxundirentzat izango da, Bizkaia Maite abestiaren letra eta doinuen egileei. Pena izugarria gaur hemen ez daudelako, baina badagoz ondo ordezkatuta Olatz Zugasti Benitoren emazte eta baita Graziña Lertxundi Zugasti alabak ordezkatuta. Eskerrik asko bioi hemen egoteagatik. Itxiko deustazue hasierako agur honek eginda, barru-barruko aitormen bat eginez ematen badeutsat hasiera berbaldi honi. Hara, aurtengo ohorezko Lauaxeta saria Bizkaia Maite abestiari ematea erabaki ebela jakin arazi eustienean, halako barne zirrara, barne kilika bat, hunkigarri bat sentidu neban. Bizkaia maite. Bizkaia maite kantari? Galdetu neutsan berriemaileari. Bai, bai. Kantari eta olerkariari erantzun eustan irribarrez. Benito Lertxundi abeslariari eta Joxe Angel Irigarai poetari. Eta batez be, Bizkaia maite abestiari berari. Bapatean ekin neutsan kantatzeari, bihotza orlegi, bihotzean sua. Eta galdetuko deustazue, zegatik holako ustegabekoa eta halako barne zirrara. Begira hona nire harriduraren zergatia. 2005ean Lauaxeta saria banatzeari ekin jakonetik, sari hau batez be emon jake Bizkaian euskararen zabalkundean aitzindari eta euskararen erabileran eredu izan diran bizkaitar ospetsu eta erakunde eredugarriei eskaini izan jake. Izan Ander Manterola edo Labayru ikastegia, Joan Mari Torrealdai edo Euskaltzaindia, Miren Agur Meabe edo Bizkaiko euskarazko kantugintza, Angel Mari Unzueta edo Bizkai Irratia, Karmele Goñi edo Durangerriko adiskideen Gerediaga elkartea, eta merezimendu osoz beste hainbati luzatu ere, bizkaitarron artean euskararen alde egin izan dabezan lan eta aurrera atera izan dabezan ekimenengatik. Bada hor hari sendo eta luzea. Erakunde eta pertsona honek burutu, landu eta gizarteratu izan dabezen egitasmoek arrasto sakona itxi dabe euskal gizartean. Bizkaitarrak, Bizkaitik, Euskal Herri osoko euskaldunentzako. Aurtengoak baina badu berezitasunik. Bizkaia maite abestiaren letra Jose Angel Irigarai olerkari nafarrarena dugu, jaiotzez Iruin semea bera, eta musika Benito Lertxundi oriotar kantautorearena. Nafarra eta gipuzkoarra, bibiak aho batez Bizkaia goraipatzen. Ekialdeko bi euskal lurralde hauetatik datorkigu oraingoan, gorazarrea Bizkaira eta Euskal Herri guztietara. Eta jarraian, proposamenak eragin zidan barne zirrararen arrazoia. Aurtengo saria kanta bati emana da, Bizkaia maite, esan dugu. Ondo uztartutako olerki eta doinu honek, edukia musikarekin ongi egosiz, Bizkaiko eta bizkaitarren ezaugarri sakon eta berezienak Euskal Herrietako hiritar eta txoko guztietara zabaldu izan dauz Benito Lertxundik goxotasunez eta hunkiberatasunez. Jose Angel Irigarairen poema edukiz bete-betea bada, ondo egoki asmatu eban Benito Lertxundik jarritako doinuarekin. Pieza bateko artelana. Jose Angel Irigarai Iruin semeak, olerkari penatuaren gozo eta minak plazaratuz, gaurko Bizkaiaren irudi bizia eskaintzen dauzku metaforaz jantzitako olerkian. Itxaropenaren eta bizitzaren Bizkaia berdea buruan orlegi, bizkaitar ekintzaileen Bizkaia bihotzean sua, Bizkaia langilea baita, zure burniaren goria, eguneroko bizkaitarren Bizkaiaren izate modua, zure berba leun, zure gatzaren bizia. Atzo goizean entzun nuen zure berbaren oihartzuna, zure kantaren fereka, dira gaur niretzat aterbe. Gainera, oihartzunaren handitasunean murgilduz, badu, Irigaraik atzera eginez, iraganeko Bizkaiaren goraipamena egiteko parada. Arbasoen baratzaren ondoan, bertsotan eta dantzan lotu zinen, alai, piper eta gatza, sabel emankor, Bizkaia maite. Benito Lertxundi oriotarrak ondo musika egokia jarri eutsan olerki bete-bete honi. Aukeratutako doinua bera poesia ere bada. Bada musika egoki batek 1000 hitzek baino gehiago, baino mezu sarkorragoa duela esaten dauenik, eta hona hemen adibide argi bat. Hitz lauz poesia, musika bera poesia. Poesia eta melodia bat egin da. Herri melodi moduan eta kantautorearen intimitatearen arteko uztarketa betea egitea lortu eban Benito Lertxundik. Lasai, patxaraz, bakezko giroa sortuz. Zuk zeuk kantatzen badozu, zein kantariaren entzule bazara, barne bakea eta oreka sentsazio bizia izango dozuz edozelan be. Izan be, Benitok, ahots sakon eta goxoz, lasaitasuna barneratu eta hitzak beste dimentsio batera eramaten dauz. Emozioa eta bizipena soseguz zure baitan sortzen. Barne sentimendua adierazten dau abeslariak, tonu intimo batean adierazi be. Abesteko moduak letraren esanahia indartzen dau, sentimendua piztu eta azaleratu arte. Norberaren barruak irakin eta oilo ipurdi jarri arte. Egia esatera kanta honetan, Bizkaia ez da lurralde baten izena bakarrik. Batez ere bizkaitarron sentimendu bizi-bizia ere bada. Hau guztiagatik, olerkariak eta abeslariak, abeslariak eta olerkariak onarpen zabala izan dabe euskal herritarren artean. Bizkaia maite kanta Euskal Herrietako bazter guztietako errepertorioetan lehen postuetan dago jasota azkenengo hamarkadetan. Klasiko bat da dagoeneko. Herritarrek berea egin dabe, gure egin dugu. Xuberoako Atarrasetik, Nafarroako Orbaizetara, Gipuzkoako Goierritik, Arabako Lautadetaraino. Abesbatza bat euskal kantaz ari bada, Bizkaia maite bilduko dau bere saiora. Txokoan lagunarteko bazkal ondorengo kanta jarduna bada, hantxe entzungo da Bizkaia maite. Nafarroako hiriburuko olerkariak eta Gipuzkoako kostaldeko bardoak arrakasta itzela izan dabe kanta hau plazan jartzearekin. Bizkaia maite herri kanta bizia da gaurko euskaldunen ezpainetan, klasikoa eta mitikoa bide batez. Esan deidan argi. Bizkaiak bere ereserkitzat dau kanta hau. Bizkaitarron sentimenduak agerian jartzen dauzalako, bizkaitarron izakeraren barri ederto ematen dauelako, atzoko bizkaitarron eginak goraipatzen dauzelako, gaurko bizkaitarron bizipoza eta iraunahia kantatzen dauzalako, eta biharko bizkaitarron itxaropenari leihoak zabaltzen deutsazalako. Begira kantaren beraren barne sendotasuna. Askotan indarrak galtzen doguz lurraldeen arteko xestra antzuetan, gizarte auzi guztiak Atletik Erreal, Osasuna Alabeserako ari demak bailiran eztabaidatuz. Euskaldunok edozein izan lurraldea eta jatorria, kantari jartzen garenean, aho batez kantzatzen deutsagu Bizkaia maiteari, mezu baikorrak eta sentiberak azalduz, Bizkaiaren eta bizkaitarren irudi baikorra goraipatuz. Era berean egiten dugu baita agurtxu beroa, Nafarroa, Arragoa, Araba, zu ote zaren aitaren zazpigarren alaba eta antzeko abestiak kantatzen doguzanean baita. Oso gogoko herri kantak izateaz gainera, euskal kulturaren adierazpide bizi dira, euskal elkartearen barne indarraren eta sendotasunaren lekuko dira. Araban bagere, Gipuzkoan bagera, Xiberun bagire eta Bizkaian bagara, guztiok gara euskaldun eta horregatik era honetako kantak aukera bikaina eskaini ohi izan dabe ezberdintasuna abiapuntu, oinarri oinarrizko herri izaeraren batasuna aldarrikatzeko. Lagunarteko kanta saio hauen artean, Gratiena Dema Zaldubi Lapurtarraren zazpi euskal herriek bat egin dezagun, guztiok beti-beti gauden gu euskaldun. Bertsoak dira herri gogo honen adierazpide argia. Herri kanta horien guztien artean, Bizkaia Maite abestiak leku gorena irabazi dau euskaldunon kantagintzaren esparruan. Ez dago inungo zalantzarik. Hari honen gurpilean, Euskararen egunaren bezperatan garenez eta Lauaxeta sarien banaketan, ekar dezagun arbasoen baratzetik plaza honetara laukizko olerkariaren berbaren oihartzuna. Lauaxeta handia, olerkaria, euskaltzalea, euskal kulturaren sustatzailea, baina gauza guztien gainetik askatasun zalea. Horrela, Bizkaiaren bihotz bihotzetik amodio eta kanta egin dezagun geure geurea Lauaxetaren irrintzi ozenaren mamia. Dena emon behar jako maita den askatasunari. Eskerrik asko. Eskerrik asko aldun nagusia, eta orain saritu guztiei, aldun nagusiari eta euskara kultura eta kirol foru diputatuari oholtzara etortzeko eskatuko dizuet ohorezko aurreskuaren tartea dator eta. Zorionak eta eskerrik asko saritu guztiei. Lauaxetaren pausoak jarraituz euskaratik eta euskaraz sortzea erabaki duzue eta zuen ekarpenari esker hurrengo belaunaldiek ere euskaraz sortzen jarraituko dute. Besterik ez, segidan familia argazki bat aterako dugu kanpoko beiratearen aurrean eta ostean zelan ez sarituek eta gonbidatu guztiok topa egiteko aukera izango duzue Bizkaiko txakolinarekin noski. Besterik ez, eskerrik asko guztioi hona etortzearren eta hurrengo urteko Lauaxeta sarietara arte. Agur!